Kaixo, txoriene, eguerdion, ostirala heldu da, zigor. Heldu da. Gurekin da. Eta, ostiralakin bat, biegun berezi. Bihar nire eskontza. Gaur? Ja, gonbidatu eskaituena. Hau, benetan, jarraitu. Intimoa da. Eta, bertan partekatzeko errezetak, itxe ditugu barikutan. Eskontza batean zeinek ez du jaten, arroza? Ero, bota. Bota. Bota, zan, vale. Gero konta batzut, izuna dau. Baserrixan, ni eskontzen zen baserrixan, izuna dau. Bai, herri pila batetan indute, hau da. Jartzen dute diru bat, 100 euro. Egunean botatzen badu norbaitek arroza, 100 euroak kanpora. Bai, horre, nire lagun batzu badu zein zuten, ez? Zer? Txitxirio bota zituzten. Izuna zen arroza botatzearren. Eta bere txitxirioak. Zigor, eske ia norbaiti begiatea ziote, baina. Zelan gonbidatuko zen da eskontzen. Bueno, nik eingot, holan, ostiral honetan, arroza sekretu iberiarrakin. Eta zuk? Bueno, nik ingo dut, holako txokolate... Nola esango dut? Txokolate bolak, kakauete krema eta bananas beteak. Ikusgarria, benetan, azkenean, nire gaur balio izan dik kolorekin eta ensaiatzeko. Hauek erabiliko jo. Ontzi bezala? Ez dakit. Hau da pista bat gaurko... Ba, bitxu, nire errezeta ez da ikusgarrixa. Hola xeingot. Aragisa laukitan moztu eta paia ontzi baten erregoziko zubizian. Gero, porrua eta piper gorixa gehitxuko eta gorritxu. Berakatza fin moztu eta tomate birrindua, iltzia, oreganoa, piper beltza, ereinotza eta piper hautzakin batera bota. Garagardoa botako, irakin aldi bat eman eta ura bota. Salda hori kozinauko zaporia izateko eta aragisa bigun egoteko. Eta gero, arroza gehitxu, 10 minutu zu ertainean eta 8 zu motelian. Arroza etengabe mugitxuko balmidoi askatzeko eta gorputzatzeko. Eta horaxe, bitxu, gaur estrenaukot hau botoia, lehengogunean 3 urte ostian dena hartzen duena. Asmatu gabena zetako zan, da bixakatze itxuna, orduan. Hau jarriko golan. Beti ikasteko zerbait, zuk behintzat ikusiten duzu horro ondo, nik ez dut ondo ikusten. Eta ez da betaurrekoen kontua, da, bueno, bai, dena pixka, dena da. Ja, zuk, esaten da, adin batetik aurrera, urbiletik ez duzula ikusten, ez? Nik urrunetik ez dut ikusten, ni miopian, ez? Baina nire amak ez arostan, urte batetik aurrera urbilean. Orduan, baina zuria da, nahi dut esan, hemendik urte batzuetara, ez urrinetik, ez urbiletik, ze beste ez datzu konpontuko, ez? Ze miopiak esaten daue, gertutiko lan ikusteko... Bai. Presbizia azkenean daukau, niko inbertan, dakit hor, Alberto horraurrean daola, betaurreko norbait ikusten doalako. Niko urrenia ondo, barkatu ez, gertura. Egia esan badantzi iten diate, niri, hori badakizu, distantzia azten da, nola da, deitzen dite selfie makillaren gaitza ero, azte zala lusatzen, eta urrutia ikusten irakurtzeko. Zorionez, egiten duenarako, hau da, gehiagik iztite eragiten, sukaldian egia, segun zerri mardudan, arantzak eta holanketzeko arraiari, hor gehiago egiten da, sensibilidadia, ikutzen zoa solan da, pla, baina sukaldian oraingoz ez dit izoratzen. Gehien bada, irakurtzeko, idazteko garaian, behar dudala, betaurrekoa jartzia. Baina bestela ez ditut jartzen, holan egunerokotasunean, espada irakurtzeko eta hori, ez ditut erabiltzen. Ni be, egunerokotasunean, gidatzen ez dutenez, ez dozta eskatzen. Zineran oianean jartze ditut, zelan distantzia eta badau, baina adibidez, telebista ikusteko eta ez ditut. Bueno, ezer baino lehen, eskerrik asko, atzo, maratoian zuen ekarpena egin zenuten guztioi, benetan handia izan zen, diru pila bildu zen, eta benetan eskertzekoa da, hor urtero, hor zaudetela jakitea, eta, egin ez zenuten oraindik aukera dago, bakizu asteo guztian zehar, aukera izango dela, datorren astean zehar, aste bete normalen usten dute, eta aukera izaten da, doaitzak egiteko, beraz, telefonoak berdinak izaten dira, animatu eta jarraitu, ze, atzeko zean bezala golde handi bat sortu genuen, eta oraindik handiago izan aldo. Hori da, handixagoa izaten bada, ze da, dirua, kausa onerako da, beraz, ongi etorri. Bueno, sekretua ningunu hitz egin dugu, bakizu sekretua ditzen zaiola, atala hau iskutuan doalako, eta harakinek beraien dako gordetzen zutela, hemen atzekaldean doa, eta, ikusten da, bala, muskuluan da, haragian artean da hor, gantza dauka, orduan oso xamurra da, nik etxean gutxi egin da jaten dut, gu plantxan egiten dugu,
plantxan alde batera, bestera, eta, bueno, gainerako txerrikiak ez bezala, nik barrua bai usten dut pixa puntu bat gordina aldera, eta hori askotan esaten duguna. Gaur egun den kontrol guztiekin eta, bueno, nik uste dut, ez dugula beldurrik izan behar. Hala ere, beti ez dago, guztuan inguruan ez dago ezer, eta zue txerrikia ondo egin da nahi baduzue, egin zazue ondo egina, atalago besteak baino xamurragoa izango dela, Baita, pentsa dut, betxu, hasieran dana jarri binotzan, 600 gramo edo ekarri ditut, beraz, bi xerra holan lodi, eta berez, errezetia planta egun hauen holan dana, hemen eitxia, baina gero, gustatzen jandiri horrek arroza gero, aputxo bat aragixota daukina gainetik, hori gorde ingot, gero, arroza itxen da bitartean, plantxan eingo. Hori zen dure, hasi zinen txoria egin zen, bat olako gainean jarri zen. Hau izan paella bat gehiago lehorra, hau da saldatxua. Beraz, bueno, platerian igual onduan da joango da, ondo geratuko dela. Beraz, hau nahi dugu, ondo, erregostia, holan. Hau jugo da arrozean bertan, hor bertan, kozinatuta eta ataletan. Horia, eta horixuak, hemen saporia, aragi saporia hartzen daben bitartean, ze arroz baten dako hori garrantzitsua da, salda oso garrantzitsua da, baina bebai, horrez, botatze itxuzun, holan, olixuak eta daukan saporia. Berez, saporia kasunetan, piper gorrixak eta porruak bebai emango zata, 6 berakatz alek. Oso ondo. Badura. Txerri kontua dauzkagun hontan, Euskal Txerrian inguruan itzein dugu, txorienen, Euskal Txerria erabili dugu, bere tripakia jan ditugu, askotan hemen nola berreskuratu zan da, ipatu izan dugu. Bueno, badago beste txerri bat, baita hemen peninsularen iparraldean dagoela, eta hor da zeltar txerria, ez? Bai. Eta hori, bueno, hor Galizia aldean berreskuratu zuten, honi ere, berdina hartatu zitzaion. Porko zelta, ez? Porko zelta ditzen dara. Bai, bueno, zelta txerria, guretzako. Bai, Galizian porko zelta. Izena holan, izen Galiziarra, porko zelta. Kontua dago ere, Galtzorian egon zala 20. mendean, zegatik, beste txerri txuria ekarri zuten, eta, bueno, zenbaki beraie bakarrik esaten dute, ez? Hau, Euskal Txerria, Euskal Txerria, eta hau zeltar txerria, honek urtebetean, 12 hilabetean, 100 kilo hartzen ditu. Ez da improduktiboa. Txerri zuriak hori 6 hilabetean hartzen. Claro, enpresa bat izan da. Prezio, denbora erdian, neurri berdina daukazu saltzeko, eta ja, bueno, hiltzeko moduan egon gozan. Orduan, claro, zenteak, ze gertatu zen, matematika hitzen zituzten, da zazuten, bueno, honek adagia hobeagoa dauka, gaina adagi gorrizka dauka, oso ona data, baina beste hau 6 hilabetean saldu inaldut. Hau da, beste hau merkaturatzen dudaneako, bestea 2 aldiz merkaturatu dut, naiz eta presio merkeagoan. Ez? Orduan, zer egon zen, Galtzorian, egia hor Galizian gero batu ziela hango abeltzain batzuk, horre 80. hamarkadan, eta esan zutela, ez, ukabeiakin mai gainean jo zuten, eta hau ezin dugu galdu, gure altxor bada, eta gaur egun, bueno, pixkanaka indarra hartzen ari dan, txerri bada, bai, gero eta gehiago, 5.000 txerri zelta ero omen daude, holako 140 korta ero ikuiutan, eta, bueno, ez da, konparatuta beste txerriarekin, ez dira, zenbaki, bueno, bereien artean burruka egiteko, baina bintzat ez da galdu, eta gaur egun ekoizten jarraitzen den txerri bat. Ez da hori kompetentzia, ez? Beste produktua da. Hori da, zelta erosten dagoenak, edo euskal txerrixa, edo maskaradako edo erosten dagoenak, ez da bezero berdina. Ze batek ez dau bestia erosiko eta bestiak ez dau bata erosiko, ez? Orduan, eta ez da kontzeptu berdina. Eta angulak erokula jatea. Hori da. Bueno, angulak hor dauzkazu, eta angulak hor dauzkazu. Nahi bai juzu angulak jatea, jan alduzu. Bueno, ordaindu barko zu, kalidadeko produktu bat jaten nahi zara. Ez da berdina, baina, bueno, nahi dut esan, kalitatea nahi dugun gaur egun, eta nik uste gaur egun kultura hori badaukagula, eskoazela, legunean esaten ginen, ez? Espazioko elikadura. Bai, horrek elikatzen zaio, txerri txuriak ere elikatzen zaio, baina besteak, beste bisipos bat, beste zaporeaz gainera, eta badauka bere militantzia puntua, nik bakarrik, jartzen diate txerri zuria, euskal txerria, eta batetik bestera presioa, ez dakit, 5 aldiz igotzen, esate bat, ez dakit zen batean igo galdan, baina
Nila bakarrik militantzia kontu batik, hoxe erosiko nuke, Euskal Txerria, berreskuratzeko, eta beste gauza askotan ez datu duguna hemen. Ez dauko inungo arazorik, gero garagardo erabiliko du, ez? Garagardo bategatik ero, ez da, 3 euro, 2 euro ordaintzeko eta momentu batean edaten dugu. Ez dakit, eta 3 lagu garagardo hartzen ditugu, errez asko, eta hor juntzaizkigu azkenean 10 euro. Aukera dia. Aukera hori da, eta bakoitzak bere egin behar du, eta aukera hor dago, eta zuk esan duzuna, bueno, beti egongo da jente bat horren aldeko apostu egingo duena, zorionez, eta gu behintzat horren aldeko egingo du. Eta aurrekoan, eta gaia daukogunez bisa neskontza, aurreko eskontza daukinaren lagunena urrian. Bai. Eta basabizen lagun batzuk, eske zenba jarriko da, 180, esken, 200 asko pentsatzen jat. Eskontzatan, nik utzi nuena, azkenengo eskontzan, 150 eman nituen. Hor geratu zen, izoztuta geratu zen, baina danak igotzen dagoenez, gaur egun ematen die, 180, 200 artean. Eskerrak ez dira zula gonbiatu. Zuretako gratis. Hori ez esan, horrek gratis beta horrek egunak, eta bixara gertuko da. Gertuko zaidan. Bueno, hori ez denesan ez, hor zaula desberentxasuna. Eta niri, ematoztan, benetan, ez dakit, amorru antzerakoa, zezaten hain eske behitxu. 180 da, 200 euro artean, 20 urteko desberentxasuna zabizitzen, eta ziur, urrengo egunean domekan egongo zala, kristoneko bixamonakin, eskatuko zula, olako pizza bat edo, hamburguesa bat edo ez dakize, gazteuko zula, 30 euro, gero atarako zarela, eta hori, poteuan gastatze ditxuzu, 20 euroan kontuan pare, eta gero, lagun bati, hola opari bat eman da, eske nik 185 eurokin holan diskutitzen ibili da, gero gastatze ditxuzu edo, txorak errixatan, ez da eskontza bakarrik, eda? Orokorrian. Eskontzara eta gero jendia zema jungo katxarroak edaten, eta zema katxarro hartuko ditu, zema bueno... Barrali bilia dago. Eta egun berezi badala, eta dana... Ez da eskontza batik, jendia hori, olixua pila bat igo da. Bueno, mutik, kainago eba igo dia eta ikusten zaitxundik, ostiralero hor, ez dakizen bat hartzen. Bai, baina presio gaina oso relatiba, nik, ez, ardo hona gustatzen zaizkit hartzea, eta kuadriak lagunak inoa, ardo hona gartzen ditu, eta batzen garen ekuarriakoak ardonak eraten ditu, eta hori, presio hortan da. Presioa, baina ez da presioa da, dena egoera, norekin zauden, norekin eraten duzuen momentua, gozamen hori hartu, eta gaina, kuadrian danok daukagu, gure kuadrian, gure familian, zure arrebaren, zure bikotea aditua dela ardotan, hartzen dela, anazten da bueltaka, sudurra sartzen du, behiratzen du, fruitu gorri, koloreak, usainak ekartzen dizkigu ezurdun frutaren aromak gogoratzen dizkio. Arratsalde kolora zuriak. Bai, azten dien, deno dauzkagu, eta momentu horiek gozatzearen, eta berei kontra egitearen. Horrek ez dauka presiorik, eta ordaindu behar badu, berrota barrura ordu gaitu, ordainduko ditugu. Eta gozamen hartuko du, zardo hori ona hongo da. Ogeiko bezala, Betxu, beste lagun bat. Ja, kamerara esangot, Beste lagun bat, eskontzara eta ez dakixela joango dan edo ez eskontzara. Danik zeba, eske aurdun nau, eta ezin dut, zebe jan eta zebe edan danik gabe baina. Aurdun egotea zer dauk, eixo erdeo bada. Eta zera, kuadriako baskari bat. Osa, ni eskontzara, eta uten zara, Ni eskontzan ikustera. Eske aurdun nau eta ez dakit joango nazen, Mercedes eta favorez. Bueno, hemendik, baina hori bitu nire bat esatzen, bera medikua da, Aurdun dauen guzti batzukin, ostra, entzuten diezu eta aurdun zaudela, ez zaudela gaixorik, ez hori ezin du jan, hori izoztuta dago, espado 5 ordu izoztuta ezin du jan. Ostra, estremoak, nik uste dut, egunero aragia jaten ez zaude, aragia jan behar du, hobetu egin da bueno, aro batzuk bai, baina dana momentu bateatik ez dut uste, ez dakit, gure garaietan, ez dakit, ezagutu dudalako bi garaia, nik lau seme ala dauzkat, eta beraien artean 8 urteko tartea dago, eta aurdunaldi batetik besteetara, gauzak lehen buruz bera jarri behar zen umea, gero bestea buruz gora. Oin, hau ona da jatea, hasierakoekin, dana libre esan, bueno, zerbait aragi gorriak eta hobeto zan, izozgailuen sartzea, baina etzan olako gauza. Negaritzen badaue, batzuk dira eskolakuak segitxuan kasuin. Beste batzuk negarin eta sakola inoiz kasuripein bier.
Hor, eskola desberdinak, teoria desberdinak, eta modan jarriko di, imaginatzen dut. Bai, eta aldatzen doazela, eta garaiak aldatzen doa, eta normala da moduan, baina gauza batzuk, zentzune izan dakete, beste batzuk ez, eta... Hemen beste behin, zigor eta batezea txorinetik mundua... Konpontzen, eskerrak. Konpontzen, eta arroza eiken, bai, eta hemen arroz honek, eramango da... Vale. Osagai, esan, txoin. Tartean, garagardoa, bai, esan, piper gorria... Bai, piper gorrixa, porrua, hemen sekretua, berakatza, beraz, gabizitzen nolan, oinarria zaporetxua, eta bai, garagardoakin. Normalian, ardo zurixa eta botaten da, baina ez dakit, garagardoa botatzeak... Baina, Patria, atzo guk bihotza kozinatzeko saltzaiteko ardo beltza erabili genuen, haragietako eta txalmasaiak, ero danadakoa ardoa, ero gorria, ero erabiltzea, txerriekin txuria erabiltzea. Normal iruditzen zego, eta batzuei txerria, ero garagardoa erabiltzea, garagardoa erabiltzea, zer egiten? Bai, garagardoa oso ondo geratzen da, hor dago gau, errezeta oso tipiko bat, oiaskoa garagardo erara. Bai. Oso tipikoa, saltzan egiten dana. Garagardotan eserita, hori ikusi dugu, egin ez dugu, baina ikusi genduen, aipatu genduen hemen, nolako lata batean eseritzen dutela oiasko, eta hori nik uste tapurra gehiago zare sozialetarako pija diteko da, garagardoa bota diozu. Baina garagardoa sukaldaritzan beti erabili izan da, eta nik lehen aldiz erabili nuenean, izan zen, orli horea iteko, hau da, ganben gabardina hori, behar da, likido bat aparra daukana. Eta horre erabili aldozu. Txampaina, ura gazarekin, ero garagardoa. Ni garagardoa gurean erabiltzen nuen, da oso ondo egiten dio. Eta orduan, hori, garagardoa, hainbat errezetan erabili aldala, berdin ardoa erabiltzen dugu moduan. Ondo ingo digu, zaporea, gixatuetan da erabili aldugu, lasai asko, garagardoa oso ondo geratzen da baita hau, kipula pilate erregozten duzu, eta karbonara era xerrak egin, eta gero kipula horretan jarri, eta garagardoak imus. Bakitu zelan geratzen da ondo? Limoi freskagarriarekin. Eranta. Ja, baina holan geratzen da ondo, eta ez gaur egun saltzen duten nasketa hori egindakoa. Hori ez, hori txarrik ere bada. Ja, baina zenbat eraten da gaur egun? Ez da, bai, asko eraten da. Jende pila batek eskatzen da. Gaur egun ja prestatua dagoena, hau limoi, eta bezez, tokatzen bazaizu zuen herriko jaietan, ero tabernan batean, txosnan batean lan itean, ordena garrantzitsua da. Orduan, inbar baduzu pika bat, lehia bat, deitu diozuen nahi duzuen moduan, aurrena, limoi freskagarria eta gero garagardoa. Alderantz iziten bazua, aparrak ingo zuen, buf! Bale, hori, lengunean tokatu zitzaialako, onduan, nik enuen eskatu, baina gaztetxo bat zegoen barran, da eskatu zioten, da aurrena garagardoa jarri zuen, da gero limoia, eta karo, gainez gain zion danak. Ordena, hortan, bai da garrantzitsu. Bada, bai. Hemen txe, barazkixak erregozten, eta ointxin bidoguna da, tomatia birrindu. Beraz, tomatia birrindu, eta gero espeziak botakotza. Izango da, txerrixa, desberdina, nahi dauen arroz bat itxia, saldatxua eta desberdina horretako. Garagardoa eta gero hiltzia, piperbeltza, oreganoa, hauko itxolan. Ondo joango da. Azafraia ere. Azafraia ere, noski. Aurten oso gareztia, azafraia, bakizu, oso gareztia ongo, ala? Ze diru kontutan da. Ez eben txorien ez. Bueno, a ver, nahi dut esan nik azafraia etxean ez duelako erabiltzen, eta erabili behar badute ero, berosin barko nula da, eta orduan... Txorienen dau? Bai, txorienen badaki daukagula, baina... Urregatik. Igo da, 8-10 eurotan gramoa egotetik, oin igo da, ia 14 eurotara gramoa. Bueno. Hau da... Negozizua bada. Bueno, negozizua, bakizu nola jasotzen dituzten? Ez dut inoz ikusi. Baina, eskuz jaso behar da. Jaso behar da. Eskuz jasotzen da. Bueno, eta gero egia da ezberdina daudela, Horre peninsulan badago, horre Gaztela Mantzan jasotzen dute, hor badaukate, eta hor dago, boix, esate izut, kiloa gutxora era, ateatzen da, aurten 14.000 euro inguru. Zegero badau, en plan, Tailandian zuk ez inon erosipia, baina horrek zaporeik eta ez daukala. Iranekoa 8-10 eurotan dago, Iranekoa, baina kalidadea ez da berdina. Guk, azafre erosi izan dut olako bidaietan, gaina, ne, erortzen naiz txotxolo hietakoa, zekusten zu bat batean, da, izan zen Tailandian eta Jordania, eta hanbietan, olako boltsatxo bat, eta presioa, claro, zenbakiak eurotara pasatzen zen duen, buah! Ze merke, bueno, Zeo zegatik.
Bai, batez ere ez da kolore kontua bakarrik, azafraia zerbait berezia badukala bere usaia eta zaporea ematen diona, ez? Kolore horiskatik aparte, zaporea handia ematen dio, ez? Guk prestatzen duguna. Eta ez da bakarrik arrozetan, azafraia, hau creme brulee famatua ere nik bota izan diot, eta benetan... Azafraia, bai, Zapore ikusgarri ematen dio, probatu gune ematean. Eta creme brulee ez duzu nentzate zautzen, da olako... arrautzez nire bat eitea eta ero labean kozinatu egiten da, olako budin bat, flan bat antzekoa egiten dana. Krema kataluniarran antzekoa? Bai. Batzuk hori esaten dauela hor bixon arteko... Bota egizu ematen azafraia eta oso ondo eratzen da. Betxua, botakotzat? Hoietan erositen dut, eta iruditzen zait kriston inmentu, bolako boltzaka bat, eta botatzen dio pixka, eta beste pixka bota berrizatzen zaio, eta beste pixka bota, eta azkenean daukazu arroz pixka bat, eta azafrai pila bat inguruan, holan igerian blu. Berez gutxi bide da, 0,3 gramo dauz. Beraz, hemen tomatia. Barrura? 250.000 lore azafrai behar dira kilo bat egiteko. 250.000. Bai, aritxo. Oiek. Zigornik ideia badukat. Bota. Gusta duzu, behitu, zelan daukagun, apurtxo bat, tamalgarria da egoera, txoreneko ortuarena. Bai, oin utxita daukagulako, negua, eta ez daukagu... Jarriko azafraia. Eta ziko gara holan komerzio... Uste hemengo klima ez dala oso azafraiaren laguna, ez. A ver, Patri, hemen... nik... Nikola, naberatzak itxeko proiektuak aurkeztu batzut, eta... Ja, baina... Nara pentseta batzu txarto? Baina, zentzurik ez badukate. Nahi dut esan zuk dirua jarriko duzu, nik azafraia sartuko dizut. Beto, ingo, zu izango zara, nola, hemen, soziokapitalista. Hau da, dirua jarriko duena. Hala, zerbait azteko, bihar eskontzan ateratzen duzunan erdia. Ez du gehiagi eskatuko. Ostras. Ai, Bitelli! Ordainu inbida deskontziata. Bueno, baina hori... Zuzte zu dirua irabaziko zela edo. Ez da, gaur. Nik, hor, kontatu, bueno, bota zala. Hiltzea eta piper betza, barrura. Vale. Ere inontzak gero saldak imatera botakota. Oreganoa. Belarpilla. Putxo bat. Azafraia. Azafraia. Eta... Piper hautza, oi, azafraia... Horri gero hor salda bota. Bai. Egiten dena hor da, salda bota eta hori... Zia, erdixa hor dago. Ze esan eskontzako ez esan biseño. Ez da itimen inoiz aipatu da, baina, bueno, nik etxe barrin lan iten nuen garaian eskontzak eta ematen ziren, eta hor, bueno, badauzkago anekdotak, sobreetan jendeak aurkitu dituen sorpresetaz. Bai. Jendeak ematen dago sobrea ireki, eta paperak, holan egunkarien mosketak. Nik hori ikusitxa daukat, eta lagun batek kontazten, bere eskontzan, 5 euroko holan biete piatoan bultu eiteko, eta esateko, hau eskusa baletara jango gaur. Eta laro euro. Zabaldu da hori, 5 eurokotan. 5 euroko. Bai, hombre, hor, bueno, eta batek, bale bat, nire neban kuadriako batek, egin zauena, berak, ustak izan jarri zauen, baina bikote bat egin zan. Jo, eskenik gaur sobri ez dotek jarri da, zuenian sartukot, bai. Eta, karo, orduan, irun artian, da, berak sartu zen, ez dakit, 60 euro, eta, karo, bestionekin batera joen zan, Patre, nik beti esaten dudana, gonbidatuta doaz. Oi, bai, gonbidapena baldin bada, gonbidatuta da, eta jenteak ematen du, ahal badu. Ezin badu eman, ez du ematen da horre, ere? Bueno, egongo dira batzuk, direla, horrelakoak, nahiz eta izan, horrelakoak direnak, eta beste batzuk, ezin dut, Baina, zigor, baina hori argi dago, eta nik betxu ikurkudako lagun bat, ikesten da biena, oposaketak itxen, eta langabezian egon dana, eta esan zuzkon, jo, igual, eske noia, ez dauka diruik, eta kuk esan gana, a ber, osea, hortan, niri berdan eskatela inporta. Me ikusten dozunian batek, baukala. Eta hor ibiltzen da xurra izaten, hori da normalian, poteuan da soiesenian, pagatzen tokaten jakonien komunera doiena. Hori berdina izaten danez, horrek emototzu amorrua. Ezin badozu, ez da ez pasaten. Baina aldanian da xurra zarenean, garagardoa. Amarrua, garagardua. Nik esan horre nola da. Hau, topera igoko lurruntzeko, bale? Bale, oso ondo. Gust. Ez da izan behar horren inguruan zan... Zuk bodan eta, zuk esperientzia hona hau gizien eskontza. Ez, urte batean, 3 eskontzatara konbiatzen zaituzte, eta etxeko ekonomia dardarkasten da, Bai.
Azkenean, hombre, barriten dute hor, baina danok izan dugu sasoi bat, non kuadriako danak, bata bestean atzetik, ero inguruko lagunak, nahiz eta eskontzen doazen, lehen guzuak eta ez da izer. Ontxe dibortzi bena daukotzoia. Bai, gu alfase hortak gaude, aspaldi, hori... Baina, lau lagun eskontzen eskizu urte batean, 200, bider lau... Ja, eske... 800. Bada. Bider bi, 1.600. Gehi gero erropa, tragia, joan. pelukeixa, hau, ez dakize... Parranda. Klin. Beraz, eskerranio kuadria guztia ja danak eskonduta eta danak ja danak inda dauden, orduan ja, nire inguruan, ez daukat inor. Eta horregatxik ez da zigor gonbidatu. Eskertzen da, nik esan, ezingo nuke joan, Patri, momentu... daukat zerbait. Ez dakit zerbait, baina bihar zerbait daukat, bai. Futbola daukat semia. Bai. Betxu, segitxuan, hau, salda bota da segitxuan, azafraiak ze koloratzen dauen, Hau, ona dan seinale. Eta bakarrik, gaina, ez da, jendeak pentsatzen da, koloratzaia jarrikotzat ze kolore kontua da. Ez da kolore kontua, saporia bebai, aparta. Geixau, Euski. Bale, orduan ingozu, benetan, paaiak egiten duten moduan, ez? Lehenengo, aragia eta danalakoa, hor, bueno, berez, uragin bustitzen dute Valentzian egiten dana, Valentziako paella. Urarekin, hau da, aragia horre ezberdinak, oiaskoa, untxia danalakoa, urarekin busti eta utzi egosten, eta ur hori azkenean salda bilakatzen da. Hartzen duelako, lapikoan dauden barazkien, eta, aragi ezberdinen saporia. Eta gero, arroza botatzen dute. Gaina, kalkulua daukat, egiten dut lan gurutze bat, eta izan, da. Ni betiko gure baezpa pixatuta alde batetik salda, arroza bestaldetik, hor tradizionaldera, tradiziona gurea, esan egiten dute modua. Baitxu, zure gana pasakot. Vale. Kontuz, hemen jarri dut bust, eta gero hemen, aprobetxokot hemen gozuan, urbila daukatela, bestia itxeko. Honekia temperatura hartzen dauen. Irakinean azten danean, arroza, salda potxoa gehiago, betakotzat. Zen bada eskukada bat pertsonako? Bai. Eskuka bat iten dute, ez? Gainan, gardua, holako, eralontzi bat eukiten dute, holako jatetxetan danak, holako, hone budinan da horrek ontzi txiki horietakoak. Eta, beka, zema lau die? Bat, bi, hiru, hala. Eta salda, bota beldur gabe. Hemen beti esaten duguna, salda, ez da berdina lapiko honetan kozinatzea, irekia dala, ero arroz bat, hemen eitea. Lurrunketa hemen askoz handiagoa da, eta orduan bikoitza jartzeanak ez digu balio ezertarako. Hemen agian bai, baina hemen lurrunketa askoz gehiago ongo danez, salda gehiago behar badugu, hemen behaino, Eta hemen bero daukau salda hau, kutu. Beraz, hemen mantenduko dugu, eta gehiago eskatzen bozku, egin gotzau kaso. Eskatzen dut, zuna. Nik mentxe, botako dia, eta, gonzema gara, asko gara, Ba, eta hori eskuan tamaina bi... Zer ikusi jaukiko da. Nere amagin arrebak hau itxen da, dilistekin. Zema pertsona da bera, eskukada botatzen. Eskukada botatzen? Bai, kalkulauta dauka, bai? Holexea? Bueno, gure txian nik... Eskukada bana, txoixo bana. Nik, 500 gramuko paketia eroste ditut, eta paketia, osua. Jausten dana. Ez dana, badakit horrekin, eta arrozak olakoetin, kilo erdi, pixatzeko granelean erosten duanen, kilo erdiko txandak eroste ditut, eta nik horrekin gure txeko neurria badakit hori ondo duela. Eta beti sobera pixkat, Zer nemate jatzun hau, mobindu hau? Ia. Osa, krematxua da? Bai, krematxua da, noski. Gatza ez eta probatu duzu? Ontsi probakot. Arroza, salda botatzean probatu behar da, gatza, gero gatza botatzea, berandu, Saldak gatza daukalako. Bale. Eta, osto hau ezin dio kendu? Berta. Bona. Habitxo, negisa apurtxo bat? Bai. Eskatzen dagoela. Eskatzen. Bueno, orduan zer itxengo du pixatein arte. Itxengo, eta edorten garenean, hau. Hau plantxan ingo zu eta ero gaine jartzea, besterik ez. Oso ondo. Holan geratzen gara ba. Ama, asko falta da. Ondo ikusi zaitxute, holan lanian. Mugitzen eta... Bihar eskontzen zailako, Bestela... Bestela? Bestela ere menago horitzen. Gustatzen zaigu. Hemen sartaia bero-bero, bila. Eta, engou. Sekretu bat kontatuko diguzu? Berak igual kontauko eskuseoz, Bueno. Ondo, saldatxu utzi dozu,
Hola, arrozan almidoia atara da. Hola, nezen duen, Bai. A ber, hau, zuk, batez izan dagoa, holan bere hortan, ino jateko moduan dago. Bai, eta nik arazo bat ikuste dut nik. Claro, nik eskontzan noia. Gero domekan egun pasa joango naz estibidai txikitxo bat eitera. Osea, estelenian buelta etorriko nazuna. Eta gara, taperrak eta, eske, atara da, Zuk lasai, gure lan taldekoak hortan ere oso profesionala dira. Eta lagunduko zaituzte, dizute, hau eramaten. Eta beti izango duzu, telefono deiaren komodina. Hau da, Julen! Arroza nahi? Hai, petzain kanpoen zaola. Ez dago. Ez da torri gaur indik, ez? Bai, kafia etorri hau. Etorri den kafia hartzen? Bai. Hemen, kontu zibilizari ez, badau hiltze bat, eta igual hiltzea holan hartzia ba. Ja, hoxe pentsatu, lehen nik, baina, bueno. No, zigor hau da, arriskua. Baina, arriskua. Hipermi matarrapatzen duzunean, ez dakizunean. Eta hor bai badau, gainera ez dutzuet, aitortu inbiot, pipera utzak, Bai? pikantia zala. Ja, hori kontuatu nahi. Bai, kontuatu nahi. Abisatu diot, jakin behar zuenari hori. Abisatu diot, nik abisatu diot, ba, ez pa. Bai. Bai. Bueno, ez dut atalpeki txarra ikusi be. Bueno, ni bitartean, nire errezetako juna nahiz, prestaten, ez? Pasea bat. Ez puztu gehiegi. Handiegi geratzen dio estela. Biteli, ez dugu nahi olako erretilu bat egin naiz. Ba, nik bai, olako txokolatezko Hau da tamainua, hau da. Hori bai. Gu bakitu txorienen, eta gero, gomendiok ematen. Ondo zegoen baita hori, ez da izu, zare sozialena, iaz nola gero euskan errezeta viralak eta hor mito batzuk eta botatzen genituen. Bueno, errezeta honekin ere ikasi dugu, daudela, hau dira globo handixauak, uste ikusuet, eta hau dira txikiak, horrek, urez betetzen dienak eta paiten dienak. Bueno, jakintza zuek gaur ingo duen errezetarako, honek ez dutela balio. Lehertu iten dira. Eta, bueno, txoriene daukagu gotelearekin toki guztietan nolan zikinduta. Pa! Iten dute. Abisatu. Pa, honek bebai pa iten dauze, bitxo. Horan, nik, zigorrak esabestan bezala, bere txian horan gordinik ataraten dara. Eta gazlarri pixkatu lan gainean, bueno. Gazlarria... Bai, aputxe bat badago hemendik. Hor dago, ez? Bai, badago. Badau, berez, hemen jarriko zau gainetik. Perresli ostotxo bat bai, onartzen dau. Onartu dana. Holaxe. Eta hemen gure arroza sekretu iberiarrakin. Arroz saldatxua. Labana... Bai, zatixabe bai biozu. Hombre, sekretua hemen badaukat. Bai, bau. Badau, bai. Arroza bera, oso ona. Bai. Bur. Pikantetxua, espeziatu, ez? Bai, baina gehi ez da nahitzen, pikantearen puntua nahitzen zaio. Eta hau maire erabantzen duen bitartean bira, Nola ja, beroarekin kozinatzen hasidan. Orduan, bueno, hor pixkat utzita, ondo geratzen da. Eta honentzako nik, postria, globo kontuekin. Geratu gurekin benetan polita dator da. Hau naranja izango zen, hau baitan naranja, lehiaketa bat bentetan esala. Bai, honek ez da ezin da. Galduin jozo zigot. Hau da pega, itxatzita da. Bueno, kontua da, txokolate bolak inbar ditugula. Eta gero jongo dira, olako banana eta kakao eta krema batekin beteta. Eta gero, txokolate trufa bat eraman gote. Trufa, ez da boilurra, ez berdina da, Eta nola egiten da? Aitu. Esne gaina azukrearekin berotzen jarri eta irakiten hasten denean txokolatea bota, ondo urtu eta gero sifoi batean sartu eta ostutzen utzi. Bestaldetik, kakaoete krema eta banana nahasi eta gorde. Txokolatea urtu, bertan globoak busti erdiraino eta gogortzen utzi. Atara txokolate oinarria, bete kakaoete eta banana betegarriarekin eta bukatu txokolate trufarekin. Orduan hemen txokolate urtutzen daukat eta gero asmoa da, hau egor sartu, garbituta daude, sartu hor, eta holako onarteko geruza batekin, eta hori gogortzen utziko dugu.
Hau, ja, beroa dagoenez, itzaldu ingo du, temperatura ez du ondo hartzen, globoak ez dute maite, eta hauek lodiak behintzat zerbait, lehen indiate, poun, eta dana makillajera jona izenean, barre ederra bota dituzte. Eta hori olixu bat da esan txokolatez makilla. Una izonda, Bueno, hemen ingo duna, oin, esne gaina, arrotzeko esne gaina, 1,5 ipea daukana, azukria, 50 gramo, Balditxu, gauza konta balditxute. Txorina etorri garenean hemen zaben, bakitzu, etxian igual balkoian arropa eske egiteko daukotze, hori pintzakin erropa da, galtzer dixak da. Zigorrek zauzkan hor globo desberdinak txokolatiak. Bai. Ze aukera, bi aukera daude. Bat izango zen, sartzen dugunean hau, baina salden guizuet. Sartzen dugunean hau... Nik ez da gura lehertzia, Ez, beitu. Talako du Maria bainutik. Hau, berez, ez lukete beharko, orduan, sartu horrela, Pum! Ez. Sartzen, holan, temperatura ez utziko hartzen. Utzi pixkat erortzen, eta gero, bi aukera. Nahi izan ezkero, nekin dudana, zintzilik, utzi aldituzue. Holako sokatik, balkoian, pintza batekin, pixkat gogortu arte, eta ero oskaiura, ni beste hau, nire okurritu zaide, hau ez da ikusi inoz. Patentatu indiko oso? Horrela jarri, eta oskaiura eramaten duzu. Eta horrela gogortu iten da. Gero asmoa da, zulatu globua, eta geratzen zaigu olako katillu bat, ero goportxo bat, txokolatearena. Zein beteko dugun, esan dakoa, oin, hemen, azukrea eta esnea gaina, parkotu. Irakiten hasiko dira, eta txokolate boteko. Honek izan lortuko dugu, guk sifoi batean sartuko du. Sifoiik ez badukazue, ostutzen usten duzue, kopor batean, eta hurrengo gunean, oso hotza dagoenean, arrotu egiten duzu esne gain normal bat bezala. Baina kasu honetan, izango da, txokolatezkoa. Orduan, hemen, oin, irakiten hasi behar danez, hartu, itzalduko du, eta bere beroarekin bakarrik, urtzen joango da, urtzen joango da. Eta hau, ondo desegiten danean, esan dakoa, bi aukera, modernoa, askarra eta oso ondo geratzen dana, sifoian sartu, gaza, karga sartu, eta honek gero, esne gaina arrotuta ematen digu. Bestea, etxean, tradizionala beti izango zanea, hau ostutzen utzi oskailuan, eta gero, esne gain arrotu bat, bezala, arrotu, txantili egiten duzu moden, arrotu, eta egia da, hori geratzen zaigu, txokolatezko txantili bat. Orduan, bi badauzkau, oinarria, betegarri bat, dagoeneko listo duela, baina auken dengu dela. Eta gero, bigarren betegarria... Eta betegarria, nik, sartu aldituzue, jogurra eta frutak sartu alduzue, ez dakit, otutzen zaizuen, frutak bakarrik, esne gaina bakarrik, zuen nahi duzuena, baina gira da, txokolatea, bananakin, eta kakao eta kremarekin oso ondo geratzen da. Gisa da kombinazio bat, beti ondo geratzen dela, ni datillakin bebai asko gustatzen gatu, datilla eta tartian jartzia. Eta, behitu, lehen gurien erakurri nahen, horako ikerketa bat egin zabiela bananan inguruan, eta zehaztu zabien, oindala 6.000 urte etxekotu zala, eta jatorriza daukala Ginea Berrian. Baina, zala oso desberdina gaur ezagutzen dugun bananatik. Ze berezien, txikitsu hauak, eta zabaltzen zinunean etziela jangarrixak. Edo behintzat, etziela hain erosuak, ze etzien hain aragitsuak, zaukin olako pinporta beltz haundi batzuk. Eta gero, hibridazio desberdinei esker, heldu da gaur ezagutzen duguna dela jangarria eta oso goxua. Gainera, urtero, industria bananan industriak, zenbat euro, pentsatzen duzu, zenbat euroko askundia daukan, ez dut ez duzu. 10 milioi. Milioi. 25.000 milioi. Ia. Nik ez duan olertzen da, hor, sare sozialetan ikusiko zen. Tximuak hemendik irikitzen dutela. Zuk hori ikusi duzu? A ber, hau zetako da. Eldulekua hortako da, ez? Nik uste dut tximuak... Tximinua ikasuen bijate. Seguro? Horregatik, isildu imardaz, hasta que... Zu hortik zatoz? Ero ez. Ero ez. Zu bai. Ero norbait, Zu bai. Broma. Tximua larri askarra zala esan behar nuen, nire evoluziaren zati bat izateko. Nik ikusi naben umiendako truko bat, holan magia truko bat, eta esan, zuko lan bananatzen duzu horratza sartu erditxik, eta itxe duzu lan gora bera mosketa batzuk. Eta orduan jarte duzu, banana holan zuk ikusten bozu, hartu inetuta,
horratza hemendik sartu, holan mugimendu batzukin, eta xaflatan mostia beraz, da? Gero, buelta matotzazu, zuluak ez dituzu ikusten, eta izatezu behitxu, nik daukat laban magiko bat. Hola nein. Gero, zabaltzen dozu, eta Eta moztuta, ba. Zure umie egiteko. Eta funtzionatzen do? Ez dakit, ez da probau. Zuri Ez, erabiliko nik dut probatzeko ia. Gu beti esaten duen, hemen gauza badespada protein bar direla, eta gaur globuena erakutsi dizuegu, balio dute lodie bakarrik, besteak puskatu egiten dira, Ondiokan globua ez dugu esplota, igual, ez dugu lehertu, ia ze pasatzen dan. Ez, lase, hau ez da lehertuko. Bueno, ba, hemen, gure betegarria, listo, eta hemen, kakauete krema da, kakaueteak eta beste zer ez daukana, Hau da, erosi dut, naturalen azaltzen dutena. Bueno, hemen dauzkat, gogorra. Bai. Bueno, gogorra, hemen, Euskaiutik goindala 5-10 minutu atara dut, eta ikusten da bigundi indala. Bai, hau berez gogorra goan beharko luke, baina hemengo gure temperaturarekin, txorienen daukagun temperaturarekin, bueno, ba, bigundu inda. Bestela, Patri, erakutziko dizkiz horrek, mesez, aldamenen utzizki zuena. Nola ez? Berez, hauek izango ziren. Koste duze? Hemen daukazuek, katillotxo bat. Egia esan, globoa pixkat lagundu behar da, tar, askatzen da, hain erreza ez da, baina askatzen da, eta ero hemen asmoa, izango zen, betegarriarekin. Hor saltzei juste, arrautzak, txokolatesko arrautzak, kumientzako horrek, txokolatina batzuk eta dienak. Bai, sorpresa, honek sorpresa. Nagisa emoten botzu, bestiak txikisa bat gadaraten dio, baina bestiekin, bai, ez da. Platertxo bat atatzen maia zu, Patri? Noski. Beti froga inbar da, sifoia egiten baduzue lehenko tokin batera atera, ondo ateratzen da, eta oin... Halako bat, adibidez hemen eskina nola jarteko? Poli. Hau biera eta leinaldu zu holan, plop! Eta, bai, holan zuk, ez dakizu azpian zer dagoen. Bueno. Eta ero kraskatzen duzunean, ia holan, eta botaldizki holako pinporta bat txokolatean gainetik, nahi duzuena, baina, bueno, ikusi zuzue, gabonei begira eta hor datozela, tontakeri bada. Oi, aine. Grazi iten du, hemen bestela hau iten dana, normalean da, zerbait beroa behar duzue, oinarri bat pixkat ekutu, eta lixu utzi, azpia, eta bestela horrela, eta irriparrei. Eta indaztatu. Hau, zera jaten da? Koiareak atarako da? Koiarak, noski. Hau apurtin behar da. Karo, hemen lehenengo, hau jamainonaren beti esan behar da. Gora eskonberria! Ensaiatzen juteko biharko, Patri. Bai, eta. Dizut, azpikoa dana hartu behar duzu. Lehenengo zati probu. Apurtu aldo nik? Trufazen moduz. Zora garriz, ez da probo bihurz. Zutuz ondo hartu, ez? Beste geruza bat, trufana. Ui, kakauetiakin, txokolatiakin. Txokolatizati bat bai, hartu dut. Patri, oso ona. Pena da, holan, puskatzia, baina eske, janin bada. Ona. Gaina, azkenengo momentuko behitatik jartzen dala. Bodako tartia igual aldatu ingot honegatik, Ikusten za kapaz bixare 180 pertsonako hau itxan? Benetan, placer bada hor izatea lagunok, hor zaudete, astero, beste aste bat egin duzu gurekin, eskerrik asko, asteburu ona pasazue, zuk disfrutatu bihar. Bai, ostirala gozo bukatzen dugu, eta astalenian bebai gozo hasiko gara, astelen gozoekin, beraz, etorri gurekin. Gora eskonberria! Agur!